Gaur hemen gaude Ezker Zubiran ustako hainbat alkate. 145 alkate eta 1402 zinegotzi dituen lehen indar unizipalistaren ordezkari gisa. EH Bilduk nazioa gara lelopean datorren larunbaterako deitu duen mobilizazioan parte hartzera deitzeko euskal herritarrei. EH Bilduko alkateek argi daukagu. Nazio gara eta eskubideak dituen nazioa gara. Zer izan nahi duen eta nola antolatu nahi den erabaki nahi duen nazio bat gara. Aste erabakigarri batean gaude Estatu Espainiarrean, non euskal herritarrengan eragina duen gai funtsezkoetako bat jorratzeko aukera irekiko den. Espainiako estatuaren lurralde eredua. Euskal herritarrek eragile nagusi izan behar dute lurralde ereduari buruzko eztabaida honetan. Eta herri honek norabide jakin batean ibili nahi duela erakutsi behar dute. Larun batean, azaroaren 18an, aukera paregabea izango dugu horretarako. Autonomia kalea beteko dugu. Mezu argi eta sendo bat bidaltzeko. Nazioa gara. Euskal alkateok garrantzia handia izan dugu historian euskal herritarroi nazio gisa dagozkigun eskubideak defendatzeko orduan. Gaur hemen gaudenok Ezker Zubiranistako alkateen ordezkari gisa oso kontziente gara zein fase politikatan sartzen garen. EH Bilduko alkate garen aldetik prest gaude une historiko honetan dagokigun papera jokatzeko eta jendearen bizitzak hobetzeko eguneroko lanean etengabe aritzeko. Baina euskal herritarren babesik eta bultzadari gabe guztion artean egin beharko dugun ibilbidea zailagoa izango da. Euskal herritarren laguntza eta bultzada behar dugu une historiko honetan. Horregatik da garrantzitsua larun bateko mobilizazioa. Herri honek zer nahi duen eta nola antolatu nahi duen ikusi ahal izango delako. Gurea eskubideak dituen eta eskubide horiek erabili nahi dituen nazioa da. Baina era berean nazio solidarioa da. Palestinarrak bizitzen ari den egoera kezka handiz bizi duena. Gurea memoria duen nazioa da. Egun seinalatu hauetan Santi Bruar eta Josu Muguruza gogoan mantentzen dituena eta nazio antifasista da, ideia totalitarioei beti ateak izten dizkiena. Larun batean, Bilboko autonomia kalea beteko dugu munduari mezu argia zabaltzeko. Nazioa gara, nazio solidarioa gara, memoria duna eta erabat antifasista. Azaroaren 18an, denok Bilbora.